Mateo Maztan. Nik ez dut dukatzen ahal, Maztan. Odola hemengoa. Beraz, etorrek gira berriz, Hazarrekin zuen antzinean, abestera. Elizondoko herriak, Elizondoko gazteriak, egiten dutu bestak Elizondorentzat. Beraz, ez dira gaztiak bakarrik bestea egiteko. Zuek ere hor zate. Zuek pasatu zate, oaiko gazten lekutik. Beraz, zuekin abestea, plazerrekin, eta agian gozatuko duzue. Beraz, guk kantatuko dugu, baina zuek ere ikusten baditugu Espainiak mugitzen, zuek berduzu abestu gurekin. Bai edo ez? Bai edo ez? Bon, ikusiko dugu.
Eta gauza bat bada, enez medikua, baina kantuan eta kantua entzuten duena enetza dago farmazia. Ba edo ez? Farmazia da, ba edo ez? Bai. Ordion, menditara. Ladies.
Uai, hemen, zuen antzinean. Eta non dago bena, hemen. Hora ikustia. Bai. Hane ongi duzten da, hane ongi duzten. Bai, gauten zateko gotik, beha. Bai, gustura. Bai, kantu sagarrak. Bai. Plazerrekin. Biekin. Ondoko hain hemen du, kantu xahar bat iduzki denean. Polita da hori. Gaur, iduzki falta da, baina konten ez? Bai. Han, tudelako bazterretaran 40 gradutan ez dakit nola dauden. Gu hemen gaude. Bai. Chica sufre. A chica sufre. Gauza erra, biba zuen. Eta sekituko dugu horra, beste kantu batekin, bai. Txiki-txikiti. Ezagutzen duzue? Bai? Bueno, gona, irusiko dugu.
zue. Begia kaixo. Hori, hori. Esan duzu. Lehenik aitari.
Ez? Baino? Badago besterik? Bida? Bai, hoberen agazten nuen. Arbolpian zirenak orderik. Beraz, hauientzat, Amerika, Nevadara Juanitzat. Bai.
Xaloi beroenak dantzarientzat. Bilozuek, bai. Oida hori, azen hori kontentzate, ne badara joanitzan, dirurik gabe. Handik itzultzekotan, 5 milioen jabe. Nola zako nango lurla, hemengo baina gogoragoa, basta baino gogoragoa edo nola gauzan. Alma? Bai, hona zen. Bai, hori. Guai, ez da gazterik joten gehiago. Ez da lekurikan. Bai, ez dago lekurikan. Bai. Kantu xar bat? Bai. Berrik ez du zarriko, xar. Bai. Xarme gari ez ira.
Ikusiko, seguro, ikasiko duzu. Eresa da, zahartuta ez da hauek ikasten, baina hau ikasiko duzu behar. Ikusiko duzu.
bat gehiago irabazi duzuek, dantza horrekin. Yo empatada, ¿no? Para que estéis vosotros fresquitos. Posible dutenek, guk kantatuko dugu eta zuek denek dantzatuko duzue. Bai, ikusi dituto, dantzatzen. Beraz, dantzatuko duzue. Baina, erresa da, erresa da. Azten duzue, belaia hori, denei zuri eguantan nerea. Pagandola denek, Ahí ba, bai. Ahí ba, prest? Badu ez. Badu ez. Badu ez. Ez dut entzuten, badu ez. Bueno, ikusiko dugu. Ahí ba, beste dos.
Ja diskorik egin duen, osetot preso momentxe, usten dut, emitzaile. 10 eurotan da disko bakotxa. Beste 3 kantu kantatuko ditugu eta gero kusiko dugu. Beraz, Euskal Herriko mendiak egin dugu lebizikorik. Eta gero eginen dugu itxasontzi batean. Eta Salvadoren iretzia, nire politak, eta normalki egiten dugu agur jauna, ondarin. Beraz, Euskal Herriko mendiak.
Sí, bueno, no entiendo bien el castellano, bueno, te entiendo, sí. Euskara... Eskerreko beharitik bai ongi, eskerrekotik ez. Bueno, agira biltzako bai, itxasontzi bat. Bai, hau, itxasontzi batean, ahi bat. Zagatzen dute denek, beraz ondan bi kantuak hemen ditugu, adiskide bat bazen. Hori oso polita, agur jauna, zuentzat. Bidezkar handi bat, zuekin egonik, berriz ere uste dut etorriko bila zuen ikusten. Bai. Agian horberean izanetzate leku berean, edo nortean ere bai. Galdekiten bai dituzte, gero ikusiko dugu.
detailetxo bat dauka zuentzat. Nahi duzulek? Ikusten duzu, nola gastatua garen. Hore dela 2 urte gauza bera egin zuen. Bere makilekin. Mila esker handi bat. Ikusten du gau, gutaz horroitzen dela, Ez dakit nabar horroitzen den, baina hau horroitzen da gutaz. Mila esker zuri! Hauza, debiltzen bainez aste oro, biekin atope. Beraz, mila esker handi bat. Gu plazak hartu dugu, zuek hori izatea. Ikusi dugu hemen badirela kantariak. Eta segi bolola, aurrera. Nahi hori da bizi. Aitek agaitet zuen beti, behatu argira. Ilun beltzari ez behatu, argira behatu, orde biziko aiz. Bon, beraz, eginen dugu agur jauna. Guk kostonbea dugu, denak xutitzea posible bada.